sustrai naiz, eta Katixa nanai moxolo naiz. Katixa, gaur zeingo deu? Plastilina naturala! Etxautaranek jaten dutenen ez pasatzeko ezer. Bai, etxautaranek gure 2 urteko anaia-arreba dira. Eta ze beharko dugu honetarako, Katixa? 2 pote irin! Gaz pote bat! Ur pote bat! Eta olio pixka bat! Katixa, tarzu ze koloretako ateako zaigu txuria? Ez, kolore jangarriak erabiliko ditugu. Zuk ze koloretakoak nahi dituzu? Nik berdea eta urdina. Eta zuk? Nik horia eta naranja. Goazen astera. Lehendabizi, pote handi batean irina eta gatza nahastu. Bi osagai hauek ondo nahastu. Ondoren ura bota eta ondo nahastu. Katixa, ze goxoa! Bai, jaten badezue da zer pasatzen. Baina ez da gotxoa, goazen olioa botatzea. Oain eskuak inartu eta ondo nahastu plastilina bihurtu arte. Eta oso likatsu balin badago, irin pixkat bota mailan laguntzeko. Eta behin plastilina egindakoan, maila eta eskua garbitu. Katixa, eta hain zeingo dugu, kolorea eman. Bai, horretarako 2 bolatxoak bi zatietan moztuko ditugu. Eta zati bakoitzarekin bolatxo txiki bat egingo dugu. Eta bolatxoari zulo bat egingo diogu kolorea sartzeko. Eta orain nahi duzun koloreko txantxo batzuk bota zulotxoan eta nahastu. Jupi! Jupi, ze polita! Eta orain beste egingo dugu! Katixa, eta kolore indartsuagoa nahi balin badegu ze? Berriz bolatxoa egin, zuloa egin eta txantxo gehiago bota. Eta orain eskua garbitu eta jolastera! Jupi! Zuk zer egingo duzu, sustrai? Nik dinosauroa! Eta nik lorea! Ze polita!